Jaun Andreok, herri ordezkari eta agintariok, euskaltzainok, arratsalde on guztioi. Atzo gauean, ia egunero bezala, afalusteko saioa egin nuen telebistari begira. Eta urra hunditan izeneko programa ikustea erabaki nuen. Asteartero ETB batek eskaini ohi duen saio interesgarria. Atzokoak despopulazioa zuen izenburu. Ez dakit despopulazio hitza ageri den euskararen atlasean, hori zuek esango didazue. Xabier Madariaga, kazetari gidaria Nafarroako Behintzan eta Labaienen ibili zen. Arabako Urizaharran ere izan zen, erretxiki hauek zer izan ziren gogoratuz eta zer diren gaur erakutsiz. Jendez, ustuz nola joan diren eta erretxikiok duten etorkizun zaila utzi zizkigun gogoetarako. Hiltzera doan euskal mundu baten azken arrastoak dira. Gaur, euskara ibiltaria erakusketa genuela eta Behintza eta Labaieneko hiztun nafarren hizkerak eman zidan atentzioa. Hizkerak erabiltzen zituzten hitzek, hitz egiteko moldeek. Etxeko batek galdetu zidan, ulertzen diezu? Erakusketa honetan dauden mapan imaginatu nituen, eta euskararen herri hizkeren atlasean ere bai, han imaginatu nituen haien hitzak, hiztun nafar haien ahotan entzuten nituen hitzak, mapa hauetan nola adierazita egongo ziren pentsatzen aritu nintzen. Pentsamentutik pentsamentura, Bonaparte printzeak 19. mendean marraztu zuen Euskal Zazpi probintzien euskararen mapa ikustatu nuen, eta gaur egungoa baino txikiagoa zela ondorioztatu nuen. Estuagoa eta meharragoa lurraldez. Gaur, mapa haiek marraztu eta 150 urte geroago, euskarak lurralde zabalagoak hartzen ditu bere baitan. Estuago eta meharrago zen lurraldez, Bonaparteren mapa, bai, baina ugariago eta zabalago zen hitz eta berben formaz. Orduan baino jende gehiagok eta toki gehiagotan hitz egiten dugu egun euskara, baina orduan baino hitz gutxiago erabiltzen dugu berba egin eta mintzatzeko, seguruenik. Argi dago Bonaparteren mapetako euskararen moldeak, atzo telebistan ikusi nituen Malerrekako hiztunenak, edo gaur egun Bilbon erabili ditzakegunak, hizkuntza bera direla, hizkuntza beraren argazkiak dira. Euskara bat eta bera da, alegia. Baina era berean argi dago Bonaparterena, atzoko Malerrekakoa edo gaurko Bilbokoa, berbaz, formaz, doinuz eta eseteko moldez eredu ezberdinak direla. Gaur errazago ulertzen diogu elkarri, euskararen maparen punta batean eta bestean bizigaren euskaldunok. Eta seguruenik lehen baino, antza handiagoa dute, hitz egiteko orduan erabiltzen ditugun hiztegiak, gramatikak, sintaxiak eta doinuak. Eta hori berez ez da albiste txarra. Hizkuntza bera izan arren, aldaketa handiak ezagutu ditu gure euskarak azken hamarkadotan. Euskara ibiltariak edo euskararen herri hizkeren atlasak gure hizkuntzaren ugaritasuna dokumentatu du eta hura ezagutzeko aukera ematen digu. Ta nahi izan ezkero aukera ematen digu baita ere forma haiek berreskuratu, gogoan hartzeko, haietaz jabetzeko eta burutik Espainetara eramateko nahi dugunean eta nahi dugun bezala. Baina euskara ibiltaria erakusketa honek aukera eskaintzen digu era berean, ikusten dugunaren aurrean perspektiba hartzeko eta egin dugun bideaz konturatzeko. 1955ean Egan aldizkarirako Koldo Mitxelenak Pio Barojari egin zion elkarrizketa batean, berako idazleak esan zion 150 urte geratzen zitzaizkiola bizitzeko euskarari, gehienez 200. 60 joanak dira. Zer erakutsiko digute mapa hauek 80 urte barru? Ez dut uste gaur hemen gaudenok zoritxarrez hori begiz ikusi eta belarri zentzuteko modurik izango dugunik, baina dudarik ez
Guk gaur egungo euskaldunok gure hizkuntzarekin egiten dugunak zuzeneko lotura izango duela gertatuko den horrekin. Eta eboluzio prozesu honen emaitza izango dela gure eguneroko ohitura eta erabakiekin egiten duguna. Bitartean, ibil eta erabil. Eskerrik asko.